2007 izeneko argazki erakusketa. Nolabait esatearen urte horietan guztietan lagunekin Zubeura egindako hainbat maskara ezagutze, hainbat bisita, arrazoi desberdinekatik, eta horietako bat aberez ba, maskararena aukera hona izan genuen bertara joateko, hainbat aldiz ikusteko eta aukera hona izan duen argazkiak ere ateratzeko. Orain dela urtebete nire buru egoetak ematen eta esan nion zergatik ez, hemen argazki akuskitak egoten baldin badira, zergatik ez maskara buruzko bat, zazke finean ba, zerbait baldin badukan argazki horrela bilduma nahiko polit batean maskara da zen eta esan nion ba, guazen aukera hori jorratzea. Zumarroko udalari eskaini nion, aukera eman zidan urte bete gero gaur egun maskara buruzko da posibera egiteko, eta hemen gaude. Esan bezala argazkiak 15 bat urtetan zehar ateak dira, zaharrenak 1993koak, berriagoak 2006-2007koak, eta hemen argazki hauetan agertzen diren ekintzak eta saioak ba, goizeko saioan barrikadetan eta baita ere arratsaldean ofiziotako saioan agertzen diren ekintza nagusiak agertzen dira. Nahiko esan nuke nahiko bilduma orekatua dela, zen eta ba, ekintza nagusia bai agertzen diren bai xorrosenak, bai kedestuenak, odare dantza, hainbat une polit ba trumulka buhameak eta kauterak ere beren lan egiten dutenean, eta bada aukera honan ikuste ba, maskara bat zer den ikusteko eta ikasteko. Bestalde ere ba, bideo bat ere badago hemen erakusketak eta honetan, eta arrazoia da ba, informazioa biltzen eta nola baite maskara buruzko informazio ematearen ba, topatu nuen interneten ba, Eusko Ikaskuntzaren Eusko Media Fundazioak bazuela ba, bilduma polit bat neguko jaiei buruz eta horietako bat zan ba, Zubizuloko maskara da. Aldotik baimena eskatu nien eta ba, beraiek ere ba, baimendu digute eta berai eskerrimen dago ere bideo bat, 45 minutukoa, nolabait irudietan estatikoki agertzen dena, ba, aditzera ematen duena, ba, irudi mugituan edo bai, filme batean. Eta eskerrak ere aldortatik ere, ba, eskintza hori emateagatik. Lan hau, urte, argazkiak berez urte askotakoa dira, horre, ba, kajoi batean eskutuan egon direnak eta ba, azaldu direnak argitara ezta. Dena dela lan hau aurreko hilabetetan eta bueno, lana izan da bilduma hau jorratzeko eta egiteko eta bueno, ba, eskerrak ematekotan dago hainbat laguni. Eta esate baterako lehendabizi, bueno, ba, gehiago sufritu dutenak eta gidea ba, nire familia. Ba, denbora pila kendu izan diet eta bueno, ba, aldeotatik ere eskerrak ba, Niskari eta Karolina. Eskerrak Zumarrako kultur batzordeari eskerrak ematea, ba, bai Estitxu, bai Mikel eta Olatz, ba, laguntzan dira ematen diatelako, ba, hau aurrera emateko. Argazkien aukeraketan, Carlos Medavilla eta Juan Mari Gabilondo. Beraiek lagundu diate argazkiak aukeratzen, zertxo bat ere maketatzen, kuadro guztia jartzen, bueno, lan handi egin izan da, eta bueno, ba, beraien eskerrari hor dago egindako lana.
Errotaprintek ere eta Eli Armenterosek ere lagun izan dite ere honetan, eta eskerrik asko. Amaiarretak Frantsesko itzulpenekin. Eta bukatzeko, hemen ez daudela, Juan Karugarte eta Jose Maiasa. Bi eskerrak ere bai. Bidea jo ministra. Hauzen guztia. Thank you.